Vamos con la segunda ronda de ponentes de la tarde. Es turno para Néstor Otaño. Él es pintor y muralista y arrancó muy pronto, con tan solo 13 años, haciendo grafitis. Gaur bere muralak Europan daude ikusgai eta munduko onenen artean dago Street Art Cities plataforman arabera. Sus renombrados murales están cargados de valores sociales. ¿Cómo ha llegado hasta aquí? Néstor nos lo cuenta. Bueno, kaixo, ni Néstor Otaño naiz, muralista naiz eta pintorea. Pasai San Pedrotik nator eta oraintxe bertan arte ederrak ikasten nago azkeneko urtea. Eta berak esan duen bezala, muralista naiz, muralak egiten ditut. Hitzaldi honetan esplikatuko dizuet pixkat nire esperientzia, nire ibilbidea, eta nola hobby batetik, nola pasa den ofizio batera izatera. Orduan, nire lehenengo marrazkiak izan ziren eskolan, izan ziren eskolako liburuetan. Hasi nintzen gehiago boligrafozko marrazkiak egiten, pantailan ikusten duzuen bezala. Hauek bezala eta ebai lagunei erretratuk egiten. Bazeuden irakasle batzuk zitzaiola batere gustatzen, azkenean ez nolako anten nintzen eta marrazkietara negolako, baina bazeuden beste irakasle batzuk, besten ziatenak eta aholkuak ematen ziatenak, aztakit azken materiangatik, o spraiak hauek erosi, edo errotolagailu hauek erabili, eta bar. Orduan, gerora, 12-13 urterekin, nerabe asko bezala pasa nintzen grafiti egitera. Azkenean eskolako liburuak txikiak gelditu zitzaizkidan, eta pasa nintzen grafitiak egitera. Jorratu nituen letrak, nire firma landuz, pantailan ikusten duzuen bezala, nire firma zan Nesh, oraingoa bai da Nesh, eta holatxe saiatzen, ni ez nintzen gaizkila sentitzen, baizik eta beste nerabeek bezala pintatzea gustatzen zitzaiten, eta bueno, ebai grafitia badauka bere puntu, adrenalina puntu hori ez, pixkaten gantzatzen dizuna, baina niri batez ere gustatzen ditzaiten estiloa lantzea eta pixkat bestengandik aldentzea. Orduan, hemen hau izan zen punto klabe bat, ze gogoratzen dut, igual 12-13 urtetik, nijoala kaletik, eta netorren eskolatik, eta motxilan esprai bat nekan, eta derrepente ikusi nuen furgoneta bat, dela bertan agertzen den furgoneta hori, eta ikusi nituen pila bat firma zituela. Eta esan, joder, hor botako den nire firma. Orduan hartu nuen, eta nire firma bota nuen, eta jarri nuen Nesh. Nire izena Nesh Torrixak da. Orduan, hemen gauza izan zen, furgoneta hori karreteran zijoala aurreratu zuen nire aita, eta nire aitak ezekien ni pintatzen nengoela, baina ikusi zuen Nesh, eta orduan esan zuen, ui, Nesh Torri izan behar du ez, orduan, justo puntu horretan harrapatu zian aitak pintatzen nahi nintzala, eta momentun esan nuen, ostia, kriston bronka botako egit. Baina, bai bronka bota ziala, baina ebai babestu intzian. Nire pasioa aurrera eramateko. Ze ebai egia da, nire aita gaztetan pintatzen zula, eta orain ere bai, eta familian ditugu hainbat pintore, nire amona bezala, o nire osaba diseinu digitaletan ibilizundakoa. Orduan, nire aitak bultzatu zian tailer bat egiteko. Innobart grafiti gilarekin, dela Donostian du estudioa, eta 2018an egin genuen berarekin tailer bat. Hemen gauza izan zen apuntatu behar ginela 4 pertsona, eta nik aurkitu nituen bakarrik 2, zela nire lagunak, eskolako lagunak. Eta orduan aitak esan zuen, bueno, bani apuntatuko naiz. Momentun esan, kago en la leche, sabes? Ze hostia, ez? Baina, bueno, gurekin etorri zan, eta egia da kurtsoa, bakarrik amaitu genula gu biok, beste 2 utzi zuten, eta hemen izan zen lehen pausoa ja muraletara. Tailer hori egin ondoren, aurkitu genuen txoko bat gure herrian. Normalean gazteok ditugun arazoak pintatzeko da ekonomikoki oso garestia dira pinturak, eta batez ere ez daudela toki pintatzeko, ez daude paretarik.
Adibidez, futbolan o beste kiroletan badaude tokiak, kanpo zelaiak o frontoiak, eta sortzailetzako ez daude toki asko. Hau da gauza bat saiatzen gana beti rebindikatzen, falta diela toki gehiago sortzailentzako, eta gu azkenean etxando morro pintatu genuen hemen, eta herrikoi gustatu zitzaien, eta pixkat sortu zen gure txokoa hor. Hasi ginen pintatzen, ni hasieran hasi nintzen pintatzen pixka hip-hopetik zetorren pertsonaiak, Wiz Khalifa bezala, o Eminem, azkenean hip-hopa dago solotua grafitiakin, baina bai egia da niretzako nik ez nuen entzuten Eminem o Wiz Khalifa zan pixkat sentitzen un hori marnula, ze hola izan da beti, baina orduan gerora pintatu nun Wiz Khalifa eta aitak pintatu zian ondoan Maialen Lujanbio eta esan zian, zeba pintatzezu Wiz Khalifa zein da hori, Ameriketako tipo hori. Hemen baditu rapero, bai. Orduan, hor sortu zen pixka dialogo bat gubion artean, eta geroztik jaskinen Mikel Laboa pintatzen, Josean Artze, eta asko gustatu zitzaien jendeari, eta orduan, pixkanaka, sare sozialetan, medioetan hasi ginen ateratzen, eta oraino. Orduan, uste hau dela beste puntu klabe bat, izan zela hemen pintatu nuen ere lehen mural handia. Mural honek eukiko zituen 10 metro eta 5 zabaleran, eta ez dakit eukiko nituen 14-15 urte. Orduan, hau izan zen guretzako pixka reto bat, ze izan lehenengo aldia elebadura batekin, ez genek egun ez da nola erabili, ez da nola kontratatu gauza hauek. Orduan izan zen pauso handi bat, esango nuke hau zela izan zen esan unean, jode, honekin jarraitu nahi dut, ez? Orduan, gaur egun, lehen esan duten bezala, arte derrak ikasten nago, kalean egiten dut lan, eta hola exe. Orduan, geroztik, apuntatu ginen Street Arthetics kompetiziora, dela kompetizio bat, plataforma bat nun elkartzen ditu munduan zehar dauden artistak, mundu mailako artista ginen hor, eta 2022 eta 2023an ez naizela gogoratzen, gelditu nintzen horien rankinean, ez? Zirizakoarekin dela hauxe, gelditu nintzen 10garrena mundu mailan, eta honekin 14-13garrena. Hori egia esan izan zela kriston subidoia, medioetan atera ginen, motivazio bat izan zen, ez? Gogoratzen dut, kriston ospakizuna egin genuela etxean. Gero hau da beste mural bat, Abdulai da nire laguna, Pasei San Pedrokoa, eta mezu estetiko alde batera utzita, garrantzitsuna da azkenean mezu inklusibo hau. Ze azkenean Abdulai beste senegaldar gehiago bezala, etorri izan behar dute gure lurraldetara, haiek jasandako, bere lurraldetan jasandako esplotazioarengatik eta lana bila. Eta kriston pertsona da, orduan hau zen nire omenaldia berarentzako, eta alaixe. Gutxi balitz, mural hau izan zen 2022ko gabonetan, justo gabonetan, eta dago Ibarran eta zituen 33 metro. Beste reto handi bat guretzako. Azkenean 33ko metroko pareta ez dakizu nola gestionatu, ez? Orduan, egon ginen 28 metroko elebadora batekin, eta amaitu genuen 15 egunetan, tiempo rekord niretzat. 15 egun, eta hemen dakaten anekdota da, nire egon goian pintatzen eta itabean, ez? Orduan, hau pintatzeko 28 metrotan zan pintzelkada bat bota, eta ja, osea, kristona, eta bai, ja amaitu genunean, 15 egun hortan, etorri zen ama txampainakin, euria hasten da, eta de repente dena atxorro limpio aurpegitik garnean, fastidiatu zen dena, eta orduan bar ginen, dena garbitu, baina bueno, eta hola gelditu zen. Beste esperientzia bat. Eta bueno,
bide honetan, pintatu izan ditut bai frontoiak, bai eskolak, eta holakoak, hauek dira horietako batzuk. Azkenean beti saiatzen naiz, nire ingurumenean dagoen gauzak pintatzen. Eta bai euskal kultura eta nire ingurukoa. Hasieran beti izan zen inkonsienteki egiten nuen zerbait, baina orain ja ikusi daiteke ez, azkenean hori. Hori bai asko lagundu izan digu pertsonai famatuak pintatzeak eta erretratuk, ze azkenean hontan ez dien ibiltzen jendea oso gertukoa da ez, erretratu bat ikustea o famatu bat ikustea iristen zaizu. Ez zea artista izan behar horretarako. Orduan, 2018an Berritxarrekoak gerturatu ziren San Pedrora, murala ikustea, eta Hamaika telebistan agertu nintzen. Horreke bai asko bultzatu ziren jarraitzeko, eta lan gehiago eman zian, eta ezagutzera eman zian. Eta hauek dira eskolako batzuk, bai Bilabonan, Fleming eskolan, galderaren bat baldin badezue, muraleta zolo que sea, esan lasai, Eta hauek izango zian ere kutxunenak. Azkenean, beti bai saiatzen gea, bai pintatu eta Espainia mailan eta Euskal Herri mailan, asko mugitu naiz, baina hori nahi gea pixka saiatzen internazionalizatzen eta obra diversifikatzen. Orduan horretarako badaude festivalak eta hori, orduan aurreko neon ginen Mallorcan, hau izango zala, hemengo. Hauek dian ere kutxunenak, baina hori da, bidaiatu dugu internazionalki, egon geha Sergin, egon geha Leipzig, Alemania, Frantzia, eta gero Espainia mailan, bai Huelva, Andorra, Mallorca, Canarias, Tenerife, zakit pixkat Tarifa, leku askotatik. Orduan hori asko lagundu nago ezagutzera eramateko bai. Eta holaxe, orduan azkeneko mezuakin ja amaitzen nago. Hori, pixkat ninator liburuak pintatzetik eta oraintxe bertan aurkitzen naiz hemen. Orduan eskerrak eman zuei etortzagatik eta babesa emategatik eta batez ere nire aitari eta bai lagun eta familiei. Ze, behaien gabe, ez nintzateke hemen egongo. Eta holaxe espero edu gustatu izana, eta inspiratzea, eta holaxe eskerrik asko. Zagat asko zateko. Eskerrik asko. Nestor, euria iragarrita dagoenean ja ez duzu mural gehiagorik egingo, ez da? Nes, sinadura ikusten duzuenean, orain badakizue ze historio dagoen atzean, eta zuri eskerrik asko gure herriak pasioz, apaintzeagatik, eta artea gure kaleetara eramateagatik.